Azendatzen dira euskarazkoak, eta ja, jente guztia atezoan jartzen da. Nola, euskarazkoak paratu daitezke. Eta zei, 15ean, aurkikuntzen aurkezpena egiten da Gasteizen. Raude, Eliseo Gil, Enrique Artener, eta Joaquín Gorrotxategi, beste aldiz aipatu duguna, eta bera eran da, eta mintzan. Se presenta un mundo español y tuvo 2 momentos clave. Volvamos a la lección 16. Entzun pixka bat, Gorrotxategiren esanak prensa horreko baretan. Cristianos, ¿no? Nuestro plan que habrá que ver. Explica indoeuropea Joaquín Gorrotxategi. Geure ata zutan. Geure ata zutan. Bien, me parece que recoge, me parece a mí, es una interpretación personal, que habrá que ver, que recoge el saludo entre los cristianos, ¿no? Nuestro Padre, es decir, Dios en vosotros. Esté en vosotros, sea con vosotros. Él mismo explica el motivo de su comparecencia. Y nuestro objetivo principal hoy era precisamente asegurar a esa comunidad científica que es verdad, que no es un fraude, que han aparecido unas leyendas escritas en alfabeto latino sobre material cerámico, básicamente, aunque también hay vidrio y hay huesos, con leyendas en vasco antiguo. A falta de una precisión en la cronología, esto siempre hay que tenerlo aquí en la cabeza. Ereia jartzen ditu, diputazioak Eliseo Gil nolabait inputatzeko esateko, ez? Bueno, lehenengo zera, Descartes ipintzen du zer baten, hori izun duzu eta no, Descartes 16. esereko eta bat. Bueno, bizta hona horrezuek topatuko duzu hemen Descartes. Zera, Descartes, Virgilio, eta hori du Descartes ipintzen. Ez genekin ze ipintzen, zerak Hektorrek, nolabait topatu zuen arte, miskar edo gazala divinidade bat eta izen puniko bat. Kartago zera. Bueno, imaginatu, argumentazioa, katedratiko talde batek hortik azten duenean, eta pensauriko bidez, froga izarra horrela azten duenean, beste guztia ere zalantzan jartzekoa dela iruditzen zait. Bueno, faltsutasun beste froga batzuk, azkar joan naiz ez dapat zerik, jeroglifikoak agertzen zirela eta hori izin dela, eta euskarazkoetan zergatik dira faltsuak zera. Arrazoi filologikoengatik. Katedratikoek badakite, edo bentsat, badute beren teoriuz, edo bentsat nola izan mende horietan, badute beren teoria eta ez dator barrako artikuloa adartzean zeta eta adartzen dira bakak. Ikusiko ditugu, aralik eta zehatze horietako argudio batzuen utsaltasuna, esate baterako. Artikuloa da nola ikusten ez da? Hemen ikusten dituzen bi. Zer bintzen du? Lura eta zua. Bueno, tesia da. Artikuloa da, faltsua da. Zagatik, zegarren mendetik edo aurrera edo, agertzen delako, euskaraz artikuloa, zazpigarnean, hizkuntza romanikoetan bezala, eta orduan ezin da izan. Bueno, hori apoiatzeko zer, gauza gutxi. La Reja de San Millán eta 25ean esaten du, oraindik artikula nola dan etxe A ura bezala bizkaieraz, horren arrastoa, oraindik atxea nola dagoen, esan nahi oso berria dela artikula euskeraz, ez da oso teknikoa da, baina ez zera. Orduan, San Millanen agertzen direla artikulak atxea izena bukatutakoa. Bueno, hasi begira San Millaneko errejan, da ez dago bakar bat hori. Osea, ez da dira, esaten duena. Zergatik esplikatuko dut. Zagutzen baduzue zer hori, dokumentu hori Arabako izenak agertzen dira, herri izenak.
Da durtza hartzen da, baina durtza da, ez da artikulara leku sufijo bat. Ametza, baina ametzaka leku sufijoa dira barola, baroja, edo barola da, azkartza eta bar, eta bar. Eta artikulu dunak direnak, nabarmen, batek ere gertatzerik, azkuduan gertatzerik, karraluzea, ermoa, larrea, olarrea, ubarundia, zuia barruti, danak horrela agertzen dira. Osea, kasualidadea agertu zitekeen bat, ez da kasualidadez ere ez. Bueno, ez zegoela artikulurik, bueno, zehar, danok iluna irakurtzuten Tres Pontes edo bere ondoko zerbaten, gaur egunean galduta dago, baina iluna baliz persona baten izena, artikulua litzake. Extremaduran hemendik urruti dago noski, baina badago lapida bat non Ibarra agertzen den. Pentsatzen dute izango zela baskoien matera gara joandakoa. Eta hortxe ikusi dezakezue, Ibarra, errekin. Bueno, toponimian ere agertzen dira, Garona ibaia, Garuna agertzen da Julio Cesarren askotan. Atura, ura ere, ona, izake, eta bar. Eta esatea, erkatzea artikulua espainolezkoa eta euskerazko determinatzaileak ez duen edo ustez zenturik. Euskerazko determinatzaileak funtzio sintatikoak ere baditu, erlatiboetan erabiltzen da, etxean dagoena, beste gauza bada, eta hizkuntzaren egitura barne-barneko gauza bada eta ez bakarrak zer duen bezala. Beste bat, ez omen da atxerik agertzen dira. Hemen dago, ez dakit bizta falloa da, baina aie agertzen da, atxekin, garbi asko, hemen nahi agertzen da, nahi sed sumo liberate. Euskate bestea da latinez dago, baina nahi agertzen da, ai. Eta ez idaztea atxek ez du esan nahi itzala ahoskatzen. Ze behar da etxuten idatzi zagertu beharrik, latinez ere etzan atxerik, eta iparraldean esate baterako azten direnean atxean ez da ahoskatu, gehienak alfabetita horrek ez dute atxerik idazten, beraz hori oso zera da. Ahoskera eta grafia. Ikusi, amet agertzen da, entu, beta, izan laizkenak amet, entu, beltza. Ikusi zer dion lakarrak, hau irakorrengo dut, bere txosten osoa horrelako esaldiz beteta dago, la inverossimilitud de tales grafías para el Bajo Imperio y quizás para cualquier otra época de la historia de la humanidad es absoluta. Jamás una T podría equivaler a una TS y TZ vascas modernas. Bueno, hori gero Hector Renegoz agertzen da, Akitanian bertan, biota, biotur, T batekin, segurazko bihotz dana. Eta eman dira mila soluzio soinu afrikaturentzat, zera. Eta begira, esate baterako, lapidetara jotzen dagena, inoke eluke esango TS, esaten du beste numaiten, TS modernoa dela. Bai, eta ez, gutxienez, lapidetan, garaiartako lapidetan, hau Zuberakoa da, eta bestidean nafarrak, gutxienez hiru aldiz agertzen da TS. Eusko horretze, atarratzen, itxakurrinen naparroan da, zelatzen naparroan. Beraz, esatea ezin dela sekula urale bitartean damuntzago ere, bueno, zuek etarako dituzue kontuak. K eta zera P, ezinezkoa dira, ezinezkoa. Eskero eta ez dakizen. Eta Q, gainarteko lehenengo estaldian, Q agertzen da. Izioki dugu, Qkin dago. Beraz, esaldia irakurri daiteke, eta gero, sartzen dira, eta hori niri garri egiten zait, arraina, arrapa, polita eta alako lexikoko hitzekin. Imposiblea dira. Araina ezin desuna forma varieta moderna y dialectal. Eta lehenengo aldiz arraina horrela agertzen da. Hora idazten zen frantzesa zalako, arraina agertzen da. Eta arrapa hizkuntza romaniko agertzen da. Eta latinezko horretok zer. Eta
lagun hitza kontestatzen hastea, ez dakit